Hemen aurkesteran atorkizuen eskuliburua, 2021 aurkeztu nuen, argitaratu nuen eskuliburua da, Desbideratzaren soziologia, giza aniztasun onartezinen gaineko begirada humanista kritikoa sustatzeko liburua. Liburu honen jatorria, eskuliburu honen jatorria, kriminologia euskaraz egiten duten ikaslei nien zor batetan oinarritzen da, ez? Azken batean esan liteke liburu hau beraiengatik eta beraientzako egindako liburu bat da, egun horren garrantzi handia duen gai bat, kriminologia bezalako gai bat, alor bat, gainera zer eta euskaraz ikasten saiatzeagatik, ez? Eta euskara zerbitzuko diru laguntza bat tarteko horrek animatu ninduen 2019an erronka honi behingoatik heltzea, ez? Eskuliburu hau nolabait jasotzen du Desbideratzaren soziologia irakasgaiaren eduki nagusiak diren horiek, baina noski egokitzapen bat ere badu, ez? Liburu baten formatura eta akaso gehiago eskoletan eta oinarrizko edo derrigorrezko liburu baino gehiago badu behin irakasgai egin ostean, eduki hori modu nik uste xume eta txukun batetan jaso aukitzeko helburua. Eta nolabait, Desbideratzaren soziologiaren eskuliburu itxi edo behin betiko zera bat baino gehiago badauka izaera ireki bat, ez? Hastapen helburu bat dauka, itxiera helburu bat baino gehiago, eta nolabait horren polemikoa den desbideratzearen kontzeptu hori defini ezina izan daitekena, baina oso emankorra den kontzeptu horren inguruan ere pentsatzeko gonbite bat suposatu nahi du, ez? Eta begirada humanistiko batetik pentsatzeko gonbita alegia. Kakotxen artean gaina aipatzen da hemen onarte ezinen, ez? Giza aniztasun onarte ezin horien hausnarketa bat egitea askotan liburuan esaten den moduan eta kriminologian, soziologiatik txertatu nahi dugun moduan ulertu asmoz, askotan astoratu, nazka, gorrotuara egiten diguten errealitate horiek ulertzen saiatzeko eta ulertu esaten dugunean ez justifikatzeko hori behin eta berriro azpimarratzen da. Mugarria izan nahi du liburu honek, gauza gehiago ere argitaratu daitezen, kriminologiaren inguruan, euskaraz, honek ere daukan akaso lorpenetariko bat badalako euskaraz egin den lehenetarikoa, aurrenekoa ez baldin bada eta bakanetakoa, ez? Balio dezala akaso ere argitalpen honek aurrerantzan ere kriminologiaz eta kriminologian gauzak ere euskaraz sortzen joateko.